antzolara eta Errixabe prest dago jaixei hasiera emateko. Erretxarrabe gogotsu dar eta baitxabe ontzak bere jaitxeria itxeko. Hori da nagore baina ontzak herriko plazara jaitsi irain aurretik, tradizioak hartu dauleku jada Antzolako plazan izen berriko jaixo berrixak zapisa jaso daue eta baitxa herriko bi nagusik ere bai. Oinarin dantza taldeko kidiak eta udalbatzako partaideak dantza saioa eskaintzeko gertu daz. Astera doia. Onda patzaren mitxartian, dantzan eta kantuan bebe badabiz. Guazen ikustra, ze aukera patzeko, ontza gaitxi baino lehena, guazen! Zer moduz kantua paixa? Eargi, espero inoena baino, eskuzuet. Eargi, beti gora. Apaltzeko bokadioak, nungu adia bokadioak? Han, presuenetako karpa hortan ez? Bokadioak. Ikuste be, basua ia erabilitza da dena, orduan ondo hasi ditugu jaixak ez da? Basua beti, beteta. Udaletxeko guztiak bildu geha eta primeran, egunik politena izaten da niretzako. Ordaro, itxuria dukazu ez, udaletxekoak hemen batu eta batera faltzeko ez? Eta otxura dago, urtero hori egiten dugu. Así que ezin geha kexatu. Eta bueno, gainera, aurten hemengo askontzako azkenengo urtea izango delako, oraindikan bost gehiagorekin. Baina, bueno, musika ona dauko, jendia dantzan, orduan horren gustora. Eta gero jende gehiago hurbiltzen da afari honetara. Eta hori pozgarria da. Afaltzako zeukio zue ba? Solomua. Solomua, etxean indakoa edo? Tabernan edo txitxakoa. Orduan, lehenengo
Etxean lan gutxi. Bueno, ikusi ditugu hemen ja apaltzen, eta musikia be hemen daukau, zemuz, erremeixa hau, zemuz, ondo pentsagatzen. Hoi etxea ja laste, Aiztera etxera? Ja, sartuta gai. Baina, bueno, zuek dantzara animatuko zate edo... Ez dut uste. Ez? Hau pentsatzen gendun zortziretarako etxerako gongo ginala, baina hemen gaude baitikan. Hemen zarete ikusten dugu musikian, dantzan, ikusten, eta... Zaio, bai. Bai, da... Amante de la musika esaten dana. Hemen Euskal Herremeixiakin kantu ezaguna bai badia, ez? Bai, dana. Gainere behari kantatu diote bat, eta, bueno, oso posi dago. Faixa. Oso ona. Tortilla erra. Etxean inakua. Hombre. A ber, eta zela izan zu antzolako bakarra izatiako harrian. Hau bergakoa danak. Orduan ere herrikoa dira danak, Jende ona da, jende ona. Jende ona da. Eta danak ekarri itxuzu, antzolako jaixetako lehenengo gunera. Hombre. Olako poderia daukat nik. Afaixa nungua da. Afaixa tabernakoa. Tabernakoa? Bai. Jende atzok eskatzen dago afaixa eramateko. Bai. Ondo ematen dabe eta gustora. Eta gero musikiakin be gustora gota. Bai, oso ondo, ambiente polite, bai. Ikusten txugu dantzan, bueltaka, orduan oin dantza, kantuan, eta gero ze plan. Gero ze plan, ontzan jetxera ikusi eta pixka buelta bat eta umiekin etxea. Esan dute famosa esatela, ze gerta da ben? Hori zata den, nahi aurako gure kintia famoso izatea, baina ez da, bromia. A ber, baina abesten dozu ez da zua abesten. Saiatzen ga. Zozenan da gabi. A ber, etorri gaona ikusi agulako du. Zuen kuadrilla dagoela, dantzan, abesten, orduan. Donena gabi, eta herrian artista asko, baina ondio ez dia, no se ha dado a conocer. Ze moduzko dago apaixa? Oso ona dago. Zuek ez zuela egin pentsatzen dut, ez? Espresuen postutik hartu du. A ber, zer hemen, lehenengo filan, musikiakin, dantziakin, irtengo zate dantzara. Irtenga eta ondi bertengo. Bai. Eta gero abesteko edo kantatzeko be plana badago. Bueno, hori pentsauko. Hori ikusiko da. Baina ez dute, DJ edo izan behazala gaur. Bueno. Musikia jarriko. Bai. Bueno, gaurko gaua luzatu ingo da. Bai. goizetik disfrutetako aukeri eukidabia etxeko txikinenek jolas parkie egon da gainera, uretako puzgarrixek izen die eta pilo bat disfrutau daue, etorri gurekin ikustera.
honetan, marraztuko ditugu galderak. Erantzuna bekintzak berak nor da bizaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Sukaldean plaza. Ze pentsatzue puzgarrixek? Ona. Eta ondo pentsata jatzue aurten izetia uretakoak eta beste batzutan izaten die uretakoak edo die beti barruan? Aurreko urtean ezian izen uretakoak, baina oindala batzuk bai. Eta zen aixau duzue? Bizak. Eta zein izan da zuen puzgarri gustokoena? Niretzako izan da hauxe. Sekolako bai txirristia da eta gainera ur piztina baten amaitzen dozu eta bainatzen za gustora. Jo, bada superondo, joan zen urtean be, etorri zian, eta botan izan da, autentiko. Haura, haundixena, da, una gozada. Probau inbio zue bai. Ekarriko zue bainadore bat nahi baldin bozue, Prest nago. Uste dut itxiko gula beste urte baterako. Egia da, eta guai. Bai. Eta zelan hasi duzue jaixek? Jo, oso ondo. Atzo umiak eta zizian eren erakusketak eta itxen, gero afaixa, ontza beba jauzen da, oso ondo. Poliki baina ondo. Eta gaurko bazkarire animauko saria gero herri bazkaixe dago, ez? Eske, astelenean nire eguna izan zen, orduan dauko bazkaria txintxo familixiakin. Baina, bueno, gero atzalderako animauko gabe, bai. Bizitzeko modu bat. Bizitzeko modu bat. Ze pentsau jatzue gaurko puzgarrixek? Pare bat alizbotan ez danetan eta oso ondo pasatzen da. Eta zein izan da gehien guztaukatzen puzgarrixe? Ni hori asko guztaukat, horre bizetan min hartu eta... Hori suabiagoa zan, ez? Bai. Eta ze asmo daukotzue hemendik poetesainia zingo duzue gero? Baina horko bukaeretako pistinetan eta gero aldatuta jolastu eta... Bazkatzeagun eta atzaldean barraketa eta... Zeukotze bazkarixo gero? Bai, Erantzuna bekintzak berak nor da bizaintzen, nor lanean, nor da bilantzan. Sukaldean plaza. Ze pentsaukatzue gaurko puzgarrixek? Oso baiza izan da. Aurreko urtean ez zien egon, baina... Guk olako gauzetan oso ondo pasatzen du eta oso baixa izaten da. Eta guztaukatzue uretakoak izetia? Bai, gaina bero asko itxen da benez, ondo tortza, justitzia. Eta zein izan da gehien guztaukatzen puzgarrixe? Hori. Togan hori. Eta ze asmo daukotzue geroko zingo duzue jaixetan? Barraketara jun. Zue puzgarrixek zelan joen da? Momentuz ondo. Ondo joan da, eguraldi ona, eta arratsaldean espero dugu berdina. Arratsaldean bai egongo sari hemendik edo zer? Bai, arratsaldean hemendik 4:00 hasiko gea, 6:00 eta erdi arte, ondo. Espero dugu ondo pasatzea umeek, hemen gurekin. Sukaldean plazan. Urtzezenera etorri eta milaka buelta emun ditu Antzuolatik herriko ume eta jende dana bustitzeko. Gu badezpada aparta bengo gare apurtxo bat. Zare urzezenien? Bai. Eta zein jozu? Gorikain matzatzejun eta interdosta rapau, baina busti bai indozta. Eta zeitxo zan urzezenak, guzti bakarrik edo beste zeo zebe bai?
Busti eta urglobuak gota eta bebai konfetitxak gota. Eta ur globoren batek josaitxu edo danak eskio ditzezu? Bakarrik bat. Ibilizare urze zenia? Bai. Eta ze ibilizaitxe, zein jozu? Bere aurretik korrika eta busti eta... Eta zelan bustitze zagon urze zera bakarrik ura edo erabilia beste teknikaren bat? Ura eta globuak eta botatzen ditu. Eta bustizaitxu ur globoren batek? Ez, bakarrik urak. Oso ondo, eta ondo pasau duzu? Bai, oso ondo. Eta zein gozu hemendik aurrera? Lagunekin egon kalian eta... Asko guztizari edo eskapo izari asko, inozue igez. Eta ze asmo daukotzue geroko? Barraketara eta igual etorko gara. No sé. Eta patixua mazkaldu. Patixua mazkalduko zue? Eta ze hongo da bazkaltzeko, zuzte duzu? Oiasko aitzen zen. Zartu oso usaina, porratu oiaskoan edo. Eta gainera ikusi du han zerera ja itzen. Osa zoia biltzare trampetan begiratzen. Antzolako jaisekin jarraitzeko herri bazkarire etorriga eta etxietatik hartuko ez duzuen arren, kriston usaina dauko euskal parrillak indako bazkari honek eta giruebe paregabia da, etorri ikustera. Egongo da bazkaltzeko? Ez daiz, gaur gauza ainsaladia, saietzak eta ez daiz egeixo da hori. Bueno, eta zelan hasi dituzue jaixek? Oso ondo, goguakin. Eta ze asmo daukotzue geroko eta jaixetarako orokorrien? Parranda asko. Nik ikusi ditut hortik hartu ose kroketa usaina edo kroketak eta guztagatzue? Bai, eta ensaladia bebai zeuen. Eta ze asmo daukotzue jaixetarako? Barrakak. Eta barrakaz gain, ze geixo egingo duzu? Korrika eta ondo pasau. Zer uste oso ongo dela bazkaltzeko? Ez da, hamburguesia edo oiasko edo lago zozen. Eta segureko zeuke jatia zertarako gozia dauketzu? Frituak eta hamburguesia, beti iguala edotea. Zelan hasi dituzue jaixek? Ondo, atzo super ondo. Gaur goizean esain ondo, eta espero du gero iluntzian dabiak asko sobeto. Eta zein da zure asmo ezen gozu jaixetan aurten? Alik eta diru gutxien gaztau, baina asko eran eta ondo pasau. Zelan daia bazkaixe, zer moduzko edau? Ondo, oso ondo. Eharra dago egisa esan ensaladia eta oiaskoa superronak bixak. Eta zer egongo da gero badakitzu? Gero saietza uste otat horrela eta gogotxuko bai, saietza berzilakoa da hori. Eta bazkaixen ostian eta jaixetan orokorrien zein goduzu? Bueno, parrandatxua gorputzak aldaben egian behintzat, egin gu eta oine ura eraten da olako gauza tokatzen jat, un betxo badauka tripan eta hola ba, ezin gu parranda larregirikin, baina ondo.
ikusi indo ze da onda, ensaladia, eta gero uste eta grabisa daola, eta aurreko urtean be ondo jankin joan, eta gaurten be uste ondo jankuloa. Eta ze asmo daukotzu jaixotarako? Jaixetan inbida, hemen gehatzen baldin mazabite, parranda, parranda eta parranda. Ondio, edadea badugu, baina ondio gazte sentitzen gata. Hasi berri da Antzuolako kuadrien arteko jinkania eta giro ederra ikusi gehike. Gainera hemen ikusiko ditugu haren arteko jokuek, baina baitxa haren arteko pike eta trampak. Batek jakin, zerekin, presio guztionekin probatu desegin. Benazio inorekin hemen naiz, beste behin adore tanta batekin. Batek jakin, zerekin, presio guztionekin probatu desegin. Benazio inorekin hemen naiz, beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, zirkoren erdian. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, Suizan ezik tanatako prest. Zelan doie kuadri arteko jinkania zabitzela zuek hemen ikusten? Bueno, ikuslientzat entreteniuta. Era que, bueno, pikau batzuk azertu gixokin, baina, bueno, ikuslientzat entreteniuta. Eta askotan esaten da olakoetan egoten dela bai pikiek eta bai trampak bai, ikusi duzue baten bazue. Baina, bueno, pikadizka hori honi bida, ez? Horrati, hori zanua da. Eta tramparen bat ikusi duzue. Hemen gertuan gara eta ikusi du, oso garbixa, baina, bueno, hor zeetzen epaia baimendu jaue da, aurrea, ba. Oso ondo pasa, baina. Ametsak, benetakoak ez diren referenteak, gaizki sentitzen zara, lasai ez da zure errua, kanpotik zatoz, gu ez dela bizitzera, arauak jarraitu ezkero lortuko duzu, kuadrian sartzea. Batek jakin, zerekin, presio guztionekin probatu desegin, benezio inorekin hemen naiz, beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude, zirkonen erdian. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zaude. Zu izen za jinkana honen aurkezli ez zelan joen da. Ondo, herri bat ikusi behintzako gukintze ona, eta orduan hori, nik uste nahi gabere ondo indebela danak, eta ez ondo. Zure izkeri ez dakitzen mengu edan, zelan zazu hemen? Galdera ona, hasi izan dana Azpeitin elektrotxarangako denboran, gertura utzin Antzolako herriko batzuk hasieran nintzuen proposamena, pentsan una adarjotze bat zala, eta gero kontura nintzen ez, serio zebiltzala. Orduan, besteipe, hitza emateko momentu heldu zen, hitza manien, eta alaxe etorri gara. Eta hurrengo urtean bueltauko zinake berri proposatu ezkero. Azken finin, geuke, 20 lagun ekarritugu jokalaiek eta hauei garbi utzi dio, irabazti etzala helburu, baizik hurrengo urtin etortzi. Orduan, azken geraudi taldekide hauek, horren bestez hurrengo urtin etortzeko aukera bintzat irazieu. Irriutzi txapelketa!
baloi errea jolastuko duten bi finalistak, Max San Henry eta Txapabero taldeak. Bueno, hemen gara ginkana honen antolatzaileekin zelan joen da. Ondo, espero ginoana baino beto ni behintzat. Landa lehenengo aldisa antolatu ditxunak eta ezekion oso ondo zela jungo zian, baina ondo, jendeak ondo pasadalea emoten da beziko. Eta egon diearen arteko pikiek, egon die trampak? Bai, trampas ondia, gaina batzuk asko pikau dira eta ni oso justia naiz, oso justia izan ez da etorri dira gaina. Garrasi batean esan ez, tramposos. Eta aurrengo urtean antolatuko zuen berriro behar? Bueno, aukeria emoten bozku udaletxiak, antolauko itxu guztua ibiliga eta herrixan gaina ambiente hona jarri du, así que nik uste baiet. Eta honta zehain ze asma daukotza gaixetarako? Ondo pasau, ja gauza gutxi hau, itxeko, ardura gutxi hau, así que baina poteora eta ondo pasatzea. Eta hontaz gain minbiozue beste zehoze zuek hemen jaixetan? Ez, jaixetan ez dauku beste zehaik, baina gero ja ikasturtean zehar ekintza gehiago ingo itxu. Ongi etorri antzerkira, plastikoz antzokira, bakarrik zauden, zu izan ez izan dago zelan izezari irabazleek, zelan joan da ginkania? Bai, bueno, hasieran pixka flojo hasi ga, baina, gero ne irrintzixakin demostratu du ekipo hona gala, eta hor ikusia kalidade asko gala gure ekipoan, da azkenean irabazin du, eta oso harro, eta oso pozik. Joku honei geixautan inditxozue? Bai, bagoiak da urte batzuk, gaina azkenengo urtetan garaiak izan gaixabetik, eta hola gaitz. Eta ikusi ditxuagu bai trampak eta pikiek eta zuekin dozu trampak? Ez, guri azkenean bestela zehozko irabazi, orduan guri irabazteko trampak itxitxoa, baina gola bez, ez dozko irabazi, hasi gu lasai eta posik. Eta zeizen da premisue? Hor ikusi guzu horret ondara, zeizen da premisue? Premisua izan da 100 euro, bueno, guk hori ja azkar rentabilizauko. Eta zertan rentabilizako ze? Bueno, hori ja sekretua. Eta aurrengo urtean apuntako zaie? Hombre, sin duda, hemen herri hontako irabaziak beste urtean behin gu izango ga, así que horrengo hemendik urte batea, así que eskerrik asko etortzeatik eta hau pantzuola.
alardera etorri ga, herrixan tradizioa eta herritar askondako garrantzitsua den ekitaldi batera izan ere, alderdi asko batzen ditu etorri gurekin ikustera. Kapitaina du buruzagixe izen ze da kargua zuretako? Bueno, oroi handi bat, ez? Antzolako kultur itxura baten buruzagizetia egun hontan behintzat, kargu eta responsabilidade handi bat da. Gustoa itxen den gauza bat. Eta zenbat urtez bete dozu kargu hau? Urten 7. berez 9. izen biko zen, baina pandemian 2 urte onginean itxeke, eta urten 7. gozorduan. Eta zelan ikusi duzu aurten alardia? Ondo, egisa esan plazia bete lagun zeuan, guztoa egualdixa erra inda, aurretik indozkun bero danak, eta egisa esan oso gustora. Eta jendiebe ikusi duzu gogotzu posik? Bai, egisa esan sekula baino jende gehiago ikusiot, jendia guztoa, disfrutatzen, eta hori da importantien azkenean. Ni gaur izan naz eskopetera. Eta zenbat urte zinozu papelau, bete dozu papelau? Ontsen kalkuletan ibili gare eta uste dut 16-17 urte. Eta askotan ensaio dozu papelau betetzeko eta orokorrien alardie bera sortzeko eta itxeko? Ensaiok hasten die jaixa baino 15 egun lehenago eta hastian 2 aldiz juntatzen ga. Eta zer moduzkoa pentsagatzu gaurko alardie, zelan ikusi dozu? Beti bezala hunkigarrixa da niretako, politxa da. Herri mailan egiten den gauza bada eta nik gustora parte hartzen dut. Gaurko alardean bete dozu papel garrantzitsua, zein izan da zure papela? Nire papela izan da Mairu buruana. Eta zer da zuretzat papel hau? Gustora itxe egiten dut, jake gu beraza horrekoaga eta gustora hartu papel hori egiteko. Eta nola ikusi dozu gaurko alardea, nola ikusi dozu jendia? Oso ondo, ondena ondo irten da, bastante preparauga, baina por fin ondo irten da. Eta askotan ensaio dozu guzti hau? 3 aldiz ensaio du. Jetxiadi, zaldi gainetik. Eta hori, sartuadi, arkupetara. Udaixo, Antzolako herrixan, aintzinatik ospatu izan da, oroitzapen eta urte hurren hau.
Ez aidazu, aitortzen duzu gure aberrixea. Berriz, galdetuko zu. Aitortzen duzu gure aberrixea. Naam, ari futbolatan. Bai, aitortzen dut. Eta berriz armaz endozula zapalduko aitortzen duzu. Ana tahdu, biadami, al-hajumi, ala daulatika, maradatak akra. Ez dugu gehiago herri honen kontra egingo. Gure herrixea berriz armaz menpiak endozula hartuko zinin dozkutzu. Nipe zinitzen dut zuena ez dula hartuko. Lehenengo hilarako eskobetaixo, prestatu kargatzeko. Kargatu armak, apuntau, zutu, alderatu armak, lehenengo gainoia zutu, bigarren hilarako eskobetaixo, prestatu kargatzeko. Kargatu armak, apuntau, zutu, bigarren kanoia zutu, Zein izen da zure papela gaurko alardian? Kapitainana, euskate tropei esan zein bidaben eta baitxa alardeko beste momentu batzutan, eta bueno, modun batea aurrea eta atzia baitxa, gauzatxo horrek. Eta urte luzez edo zenbat urtez bete oso papel hau? Bueno, 2019an hartzen nintzen, gero COVID etorri zen, hor pare bat urtean etzanin, gero urdunaldi bat petartian aukinean, orduan 2003an bez, baina bueno, bai, hor, etenekin, baina 2019. Eta zelan ikusazu gaurko alardie? Bueno, nik uste dut oso ondo. Jende gehiago gerturatzea lortuko baginu alardean parte hartzea, batez be, herriko gaztiak eta, hobe. Baina nik uste dut urtetako daukula ondio, bai. Ze pentsakatzu gaurko alarde hau? Nahiko espektakulu politxa da, nire ustez urtero itxen dana, eta ikuste etortzeko ondo ipinitxa daula. Horrengo urtean dabe parte hartuko zuen? Nik espero dut baietz, jendia parte hartzen badago bai. Kaixo eta erritxarra, esan nirekin, gora Euskal Herrixea! Gora Antzuola!
Hamabosteko bizarra taldiak urtero bezala antolatu dau Bazkaixa Antzuolako jaixen azken egunean, eta aurten 75 pertsona dauz. Oazen ikusten, bai, ze moduz dauen. Taberna hau betzai truskatzen, ez dute musika hori pitzatzen. Zer egingo dunik ruski edo garratik, baritxaraitu gara bizirik. Oean gozatzen dute egunero, baina alboan ez zaitut oso beno. Zer egingo dunik ruski edo garratik, baritxaraitu gara bizirik. Eixo, ze moduz Bazkaixa? Bueno, esan beharko dute jatenari direna, baina ni prestatzen gustora egon naiz. Toki erosoa da, freskoa, hemen Elizaren aterpe horietan, eta ondo joan da dena, osea, espero dut goxo atera izana, baina hori esan beharko dute beraiek, a ber. Jentia zenan ikustu duzu? Jentia? Bueno, nik uste dut, pixkat, nabaritzen da azkeneko eguna dela, baina, oraindik sendo ikusten ditut. Sendo, bai. Itzeko apur bat, paian, hazien da zure reseta sekretua, jentia guztetan jakola. Bai, dala batzagu urte batzuk Antzuolako jaietara etortzen, azken egunean, beti presoen bazkaria, eta egiten dugu beti paella. Gatoz Nafarroatik, etxarera naztik, eta egiten dugu dena bertako produktuekin. Bai, arrotza berezik da Nafarroakoa, Erriberakoa, bardeetan ekoizten den arroza, da ikusten dela arroz bomba klasea eta berezi ateratzen da oso goxoa. Eta, paellak edu sekretorik da kantidadiak ongi neurtuz, egukiten dugu arroza, oi askoa eta itxaskiak ere bai, balizkoarekin. Eta kantidadiak ongi neurtu eta sua egiteko toki eroso balima da hau bezala, normalan ez da alazorik egoten. Bazkari elegantia dokotzu hemen, preparauta ze moduz? Oso ondo. Bazkari hau egiten dugu urtero, presuak etxera ekartzeko asmotan, eta jentia lagune artean aldarrikapen aurrea egiteko, eta oso ondo pasatzen gabiz. Ondo jandugu, da posi. Ondo funtzionetan da urtero? Bai, egun lagun juntatzen gutxi gora bera, eta oso ondo, bai. Ikusi uia bai daukotzuela txef bat urtero, bar urte dauena. Txarrikik etortzen dira, paella bertan egiten dute, eta oso ondo eta goxua, janari goxua egiten du, maitasun guztiez gertatzen du eta posi dana. Jaixen azken egunean igual, janari ona, ondo dator, jentia apurrak hau dauena. Indarrak berreskuratu eta oso ondo. Zabelape buskate zein bidea, lasaitu behar dira eta... Ze moduz konta, apur bat nondik zatozien? Gu Ergaratik. Antzuolako lagun euskut, eta inbitu euskoen aberretorreko ginen bazkatzera, eta... Bazkaira espezialki? Bai, Bazkaira etorri gara. Ze moduz ikustu zuen girua jentia artian, azken eguna da? Ondo, gisa goizien etorri gala oso hartzera, eta jende gutxi zebilen kaletik, zarata gutxi entute zen. Atzo ahiak inongo dira da. Atzo urten da, bai. Zu, janaixa ze moduz? Ze moduz doia janaixa, ona da? Ondo, printzipioz oso goizua jandu ensalada, eta paia dago oso ona. Dana Nafarroatik dagoela inda? Etxarritik. Hori da. Bai, laguna dia gainera, bai. Ez da, etxarriko lagunak inda paia. Bai badauz hemendik. Noiko lata emuten, baina, bai. Oso ondo paso eta eskerrik asko. Bale, zuei.
Adarraren deia talamian kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute Giarretan Aztuko badira kantuak Argasoen kontakizunak Arakanko danga joriko Bueno, nondik zatoze? Azpeititik, askoititik. Zer moduz joan dugu, apurruan? Ondo, bai. Ondo, azale politxe izina. Ezenak animauta o... Bai, jende asko ze onda. Bai, jende asko ambiente ona gusta biligea. Ikusi oso bai, ukeozula zure momento txua, hemendik? Bueno, bai, betiku, gusta jezako. Gustora, zezenekin? Bai, gustatzezago. Ondo, gainare oin txikixo egote joanin jende askoz gexo animada. Gazte mordu egili eta Bertau gaztiek da, hola, azteko da pixkez zenin da, hola, txikillo da, ondo politia geratzea. Nahiko ostixa ikusi hube bai, baietatik apurra. Pasatze egin gauze joxek. Beste bate hor arrapa du, kostiako puzko hemen ditu. Betiku da. Bueno, zer moduz joan da? Ondo pasau eta. Ikusi zaitxu egu apur bat batzutan larri. Ondo joan da, arrasti, ondo joan da. Ikusi bai aksidente bat egondala, hortik. Sustuen bat egonda, baina aksidentean de graberik ez da egon. Zelan ere ondo zuen, ondo, gustau jatu? Bai, gustora. Apurren luzeago beto, denpora gehiago. Lehenengo aldixa da, edo... Hemen nahuela, bai, lehenengo aldiz nator, bai. Eta bestela, korrika itxen zezenekin da? Bastante denpora dara gu, ibili gara herri gehiautan be. Animaudie bai nahiko gaztetxo, 16 urtekoak, sala 16 minimoa? Bai, oin arte apurbete egonda limitauta debakatute egonda, da oin librau dala eta azkenean afizioa sortutea be ondo dau. Bai. Bustidu basoa Etxe jaunak iesi argitan Adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute Giarretan Bueno, ikusi dugu danetik egonda lapur bat zen moduz? Ondo, pixka bildurra, baina gero ondo zaude zezenekin. Ez da beti beldurra. Ikusi igual aksidente bat egondala hortik? Beti behar da egon aksidentxo. Bestela zezenako ondo portau die, gentia? Bai, ondo, dena ondo. Ambiente politxa? Bai, beti. Ohitura eta tradizio bihurtu da Antzuolan larraindantza eta aurten ere jente asko ikusi dugu. Beraz, ikusiko dugu ea entxegoetara fan diren edo ez.
datorren nahiko jente, ze moduz? Bueno, ondo, urtero juntetan gare, da nik uste dut gero da jente geixaue juntetan dara larrendean txeko, bai? Ikusi zuen holan animauta publikoa? Bai, aurrek urtien bai etorri ginen, baina oin urtien, hori, jende gixau eta jendia hobeto, ez da, bai. Musikari moduan edo zelan ikusten zuen apur bat? Bueno, oholtzatik oso politxa ikusten da eta zelan herri dantza dela eta herriko jendia parte hartzen dago eta oso politxa. Oitura politxa, ez? Bai, mantentzeko, gure esan herriko lako dantzak eta bai, dantza popularra da eta ikusten da eta bueno, mutiko batzuk ibili dira, gaztetxo batzuk ibili dira, jente gaztia ibili da bai, eta bueno, pues ondo, politxa, bai. Dantzan nahiko animosari ez, moduz? Ondo, oso ondo. Hasieran ematen zegoen jende gutxitxua oen beginala urtengoa, baina gero plazia bete lagun egon osake oso ondo. Horte jentia ikusi oso gustora, goguekin? Bai, ondo, oso ondo. Primeran, animauta, bai. Zauzko ditxozuela bi ensaio bakarrik urtean, hori zela faten da, burra kaotiko edo... Bueno, egisa esaten marin botzuet, ni junbiko nitzake ensaiatzea eta naiz gon. Eta ni gara mazkit ez dakite, 7 bat urteo zuzenien hartetzen naizela plaza eta gizurra badiruri ere, ez dut ikasten inoiz. Beti ondoko behira, baina bueno. Bueno, desinkronizazio gutxi ikusi go. Disimulatzen jakitzea importanti. Bai, disimuletan da. Guk aktitudia beti jartzen jago, petxua eta besuak ondo jasota. Ondo junda. Bero itxen da benan arabena, baina bueno, izetxua beukidu, osea, ondo. Txarra dantzarako. Bueno, bera die gure irakasliak, itxen dabe urtero ensaioa eta mila esker, zaitxik erek etortzen die bi ensaio urtean itxeko eta eskertzen da pilia. Bai. Urtean bi ensaio itxosue? Bai, azkenengo bi hastiak itxen ditu, bai, eta eskertzen da pila, bentzen pizkat akorda burura ekarri pizkat, intensidade handi barik, baina bueno, pizkat akorda bera itxeko, bai. Jente gazte asko animau da ikusten dugu? Bai, nik uste dut gazte gehixenak dantzataldeko... Dantzataldeko adia gehixenak, bestela dantzataldek aparte igual gazte asko ez, baina bueno, bera talde politxa juntatzen. Zema pertsona deukio zu aurten? Zandu, bat kontu dabe, baina ez. Baina asko izaten da, jente asko. Ez da izenik, mute momentuan agertzen dianak itxen dabe eta ez dakigu zenbat izen. Herri txikisa izan da bai, jentia batzen da. Publikoa da, ikusi godokotzuera nahiko. Bai, urteroko ekitaldi bada eta jentia etortzen da ikustea eta parte hartzera.